euskaraz lan egitea eta euskaraz hartatua izatearena administrazio publikoak bermatu beharreko eskubide batzuk dira. Zoritxarrez, Nafar gobernuak edo Nafar administrazioa betetzen ez dituena. Horrekin batera esan behar dugu, alderdi eta sindikatu euskarafoboak eskubide hori bermatzearen kontra agertzen direla behin eta berriz. Gaur, Nafar parlamentuaren aurrean, aldarrikatu nahi dugu euskerak erderak duen trataera berdina izatearena. Eta horrekin batera salatu nahi dugu euskarak administrazio publikoan pairatzen ari diren egoera larria. Euskararen kontrako epaiak etengabe jasotzen ari garen testuinguru honetan, uste dugu beharrezkoa dela euskaraz bizitzeko hautua egin nahi dugunon eskubideak aitortzea. Hasteko, uste dugu zonifikazioarekin amaitu behar dela, izan ere gaur egun Nafarroan, segun eta zein den zure postakodea, aukera daukazu hartatua eta arreta emateko euskaraz ala ez. Bestalde, uste dugu baitaren Nafarroko gobernuak merezimenduen foru dekretuarekin aukera zuela euskararen legearen ondorioak nolabait neutralizatzeko. Baina hori egin beharrean foru dekretu honekin egin duena erabat kontrakoa da eta euskarari balorazio gutxiago ematen dio atzerriko hizkuntzai egiten ez duen bitartean, hala nola ingelesa, frantsesa eta alemaniera. Lanpostu lehiaketetan ere esan behar dugu euskara sokoratu izaten ari dela eta horrek ez duela bermatzen, lehen aipatu da moduan, euskaraz lan egitea eta ez duela bermatzen biztanlegoak euskaraz hartatua izateko duen eskubidea. Aldarrikatzen dugu eta exigitzen dugu euskerak izatearena erderak dituen eskubide berberak eta behingoz parekatzearena euskara eta erdera. Eskatzen ari garena da beraz, lege bidez. Hau, bermatzea, lehen lerroan jartzea euskara, diskriminazio honekin amaitzea, eta baitare hemen irmoki esan nahi duguna da, euskararik gabe ez dagoela zerbitzu publiko duinik izaterik.